teknika etengabeko ikaskuntzarako eta lanbide heziketarako zentrua da. Lantzen diren berrikuntza proiektuak sei ardatz nagusitan sailkatzen dira. Berrikuntza teknologikoan, prestakuntza berriztatzailean, ekintzailetasun eta berrikuntza proiektuetan, nazioartekotze proiektuetan, etengabeko hobekuntza kudeatzeko proiektuetan, eta IKT-en sustapen proiektuetan. Azken arlo honen helburua lanbide heziketako ikastetxeetan informazioaren eta komunikazioaren teknologien ezarpena zabaltzea, zein erabilera eraginkorra bultzatzea eta erraztea da. IKT berriek espazio sozial eta virtual berri bat sortu dute oso denbora tarte laburrean. Informazioaren gizarteak eta orokorrean teknologiaren garapen azkar honek orain arte pentsa ezinak ziren erronka garrantzitsuak planteatzen ditu hezkuntzaren eta prestakuntzaren alorrean. Espazio sozial berri honetan pertsona aktiboak sortzeko eta pertsona horiek 21. Mendeko herritarren kompetentzia digitalez hornitzeko ezagutza eta gaitasun berriak eskuratu behar dira. Guzti horrek IKT tresnen bidez prestakuntza metodoak transformatzea eta ingurune sozial berri honetara egokitzea eskatzen du. Testu inguru honetan sortzen da teknikako IKT laguntza taldea. Euskal Lanbide Heziketako ikastetxe ezberdinetako IKT sustatzaileen talde batek koordinaturiko laguntza taldea gara. Ikastetxeetako IKT sustatzaileak aldaketarako ardatz izanik, IKT talderako helburu ezberdinak definitzen ditugu. IKT sustatzaileen ezagutza eta gaitasun digitalen eskuratzea erraztea. Sare lana eragitea. Praktika onak sustatzea. Ezagupena askatasunez partekatzea. Prestakuntza eta erlazio egonkorretarako guneak sortzea.